baina gaur, zindagizue, hemen gertatuko dela, 40 urte, bete ditu dela gaurten, bai. Bidean aurrera jarraitu behar dugu, baina Gernikako estatutua 40 urte. Generación que hemos estudiado en el sistema vasco de izan dugu. Esan dizuet gaur hemen ez dela kasualidadea, beren egoitza nagusi honetan aurkeztea ere. EITB dalako duela 40 urte landatutako kibu baten fruituetako bat. Maite Iturbe, zuzendari nagusia, zuetako herri ordezkariak, erakundetako agintari eta ordezkariak, Legebiltzarreko lehendakari anderea, ongi etorriak, Arabako diputatako estatutuaren 40. urteurrena ospatzen dugu. Importante en cuanto existía, bueno, el problema principal. Pero las cosas van mucho mejor. Sí, eso. Fuimos a la casilla y nada, como ya tenía la cuadrilla, horrein bertzio labur bat eskatu dugu. Eusko Legebiltzarburu Andrea eta zurekin batera zaudeten eta zareten herri agintari eta herri ordezkariok, Euskal Irrati Telebistaren arduradunok, jaun Andreok, arratsaldeon. Euskal Irrati Telebistaren egoitza nagusian gaude, hau da, Gernikako estatutuarekin batera jaio ziren hedabide publikoen etxean. Egoitza honen aurrekaria Venezuelako Radio Euskadi da, Venezuelako Radio Euskadi. Duela 70 urte, diktadura frankista betean, gazte voluntario talde batek Venezuelako oianetik emititzen zuen. Euskadiren ahotsa hemen entzun zedin. Gaur, Radio Euskadik eta Euskal Irrati Telebistak egoitza digital honetatik emititzen dute mundu guztirako. Adibide bat da, herri honen taupadarena. Euskadiren erakundetze progresiboaren adibide bat. Autogobernuak gure herriaren garapen eta aintzatezpenean egin duen ekarpenaren kapitulu bat. Aitortutako autogobernuak balio handia du Euskadirentzat. Dokumentalean ikusi dugu hori, ikusi dugu EITB, Ertzaintza, Osakidetza, Unibertsitatea, kultura edo euskara nola garatu diren. Ikusi dugu baita ere industria, ingurumena edo berrikuntza politikak, ogasun propioa, gizarte politikak edo berdintasuna zabaltzen. Aurrera egin dugu, eta hori gure aurreko belaunaldiei zor diegu. Gure eskubideak eta autogobernurako gaitasuna berreskuratu eta defendatzeko borrokatu ziren pertsona guztiei. Hemos avanzado. El autogobierno nos está permitiendo la institucionalización de nuestro país, la construcción social, cultural y nacional de Euskadi de forma gradual. El documental Berroi Taupada herri bat que hemos visto nos hace sentir ese progreso. Hoy miramos al futuro. Los latidos del autogobierno se mantienen porque el Estatuto de Gernika sigue incumplido. La defensa de nuestro autogobierno reconocido necesita tenacidad, creatividad, firmeza y perseverancia, también unidad. Gure autogobernua erabat edatzeko dago oraindik. Gaur, auzolanean jarraitzeko beharra aldarrikatu nahi dugu. Autogobernuaren taupadek etorkizunean ere iraungo dute. Saiatuko gara aurrera egiteko borondatea bateratzen, jauzi kualitatibo bat egite aldera, gure herria eraikiz jarraitzen. Termino. Hoy es un buen día para reivindicar, para reconocer y valorar el legado que hemos recibido desde la lejana selva venezolana hasta esta moderna sede digital de Euskal Irrati Telebista. Un buen día para reivindicar la pulsión de este pueblo para seguir latiendo, el deseo de seguir avanzando, la ilusión de seguir creciendo. Un buen día para asumir el compromiso con la construcción social, cultural y nacional de Euskadi Basque Country. Se trata de aunar voluntades para avanzar, para dar un salto cualitativo.
El autogobierno reconocido, singular y gradual es la base firme sobre la que podemos crecer. Hoy miramos al futuro, miramos a Europa y al mundo. Aquella Radio Euskadi de la selva venezolana es hoy la Euskal Irrati Telebista que emite vía satélite y a través de la red para todo el mundo, un ejemplo de la capacidad de este pueblo. Gauza asko lortu eta eraiki ditugu. Gaurkoa, egun ona da herri honek taupadaka jarraitzeko duen bulkada hori, aurrera egiteko gogo hori eta hasteko ilusio hori agerian jartzeko. Egun ona da geure egiteko Euskadi Basque Country eraikitzeko konpromisoa. 40 taupada herri bat, autogobernuaren bidez aurrera egiten jarraitu nahi duen herria. Eskerrik asko zuen gonbidapenagatik.